Daude herri batzuk, eta herri horiek osatzen dute gure eskualdea edo gure baiara. Eta bere izena da Goierri. 18 herrik osatzen dute Goierri eskualdea. Eta hau da pixka, eta Goierri buruz daukeuna hemen delikatu zentro honetan. Aurrena ikusi behar dugu. Hau zer da? Txindoki. Natura parkeak ditu, Araba eta Ezkor. Denbora gelditu ditu. Hau bat egitu zerran? Bai. Zer da? Esnea. Esnea, marmita bat. Garai baten esnea, guain esnea zuen duen dut ikartzen duzu. Kapati, zalena goi hoten zat, ba, eliza eta basiliza guztietan. Hoi bat duen da. Eta guain, bakarrik toki batzotan, zare baina pixka du aborna batzera. Eta partzen da, bueno, historia, aurre historia. Josie Miguel Barat eko pasau zan, bazkenen, ba, bueno, hain badak izue, ba, trena, ba, pixu gehiago, tren gehiago pasatzen ziela, eta zubizarroi da, 1800 da ikudinezkoa, eta beko parte azien, hola, zultabe handi batzu, arrizko. Eta gero, ba, guain behin duen, ondor, ba, beste bat, arrizkoa bakarrik, eta guain duen. Atxarra, esara, zarra, oi, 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 nuna gombia lehin, aia, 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 Atamen eta zegaban egunez ikusi eta nola bukatzen da esaera zarra hau. Nola, ez dizut entenditu. Atamen eta zegaban egunez ikusi eta nola bukatzen da esaera zarra hau. Xeri eta beste... Eta niko ere badauk, eh? Bai, baino gero. Osa ondo. Jarri zu. Jau ez. Bale, Japo, bueno, Asia eta oso famatu bihurtuzan. Goierriko zein herritan ospatzen da Gipuzkoako azokarik ezagunena. Zuek zaten lehenengo taldea? Bai. Goierriko zein herritan ospatzen da Gipuzkoako azokarik ezagunena? Bizia. Eta zergatik da infamatua? Ba, falta zaigu. Dau beste alden. Hemen dau, hemen. A ber, oin da la kantea. Miren, Arizmendi, Arizmendi, Urkiola, Ordizia. Ana, Oiarbide, Berrogeitabi, Ordizia. Antoni, Petriati, Aldasoro, Ogeita Maika Urte, Arbizu, Nafarra. Bueno, Jose Miguel, Peiruz, Ogeita zazpi urte, Ordizia... Nengo eba, gazki bat dano juntu, bale? Horren aurren, eh? Oia irakonetan. Tere Dorronsoro Leunda. Ez da jartzen zen bat, zea din dauken. Eta nengo da bai? Ordiziko. Bale, eta telefona ere. Bale, oso ondo. Bale, iso. Ose gara erdana zuzena bai, zuzena bai bai? Kastelarako bat! Eta ikusi da, delikatu zen. Eko goierri buruzko gauza batzuk. Inditugu jokuk. Joku batara galdera buruzkoa. Goierri buruz. Puzle bat osatu dut eta nire ikastela bultago bat. Abaketako bat jaten. Perfecto. Agur! Udane! Erdi! Ni quiero matar a Isu, que casa la...